Gure gaurko errezeta biribila izango da, baloi hau bezalaxe, bai. Eta gure gaurko gonbidatuak baloi hau saskiratzen ateratzen du bere bizimodua aurrera. Alaxe da, behitu nik. Iepa, me katxiz la mar. Bastante. Jostuna, jostera eta okina, labera. Hemen txenabil guendikan, saiatuta, ez zait ateratzen, Mikel, azteko da behin ongi etorri, Mikel Motos jauna, zer moduz. Iri ondo ateako zaigori, ez da? Ez nahiz oso trebea gontan, ez. Hombre, batzu ditu gola, zur, puntan jarri, gero zean, kanatzian, hainbeste año ez. Saiatu. A ver. Epa, zuzenekoa dira, ondo indek. I, nauzi, zukalden zemuz moldatzeaiz? Ba, moldatzen nahiz, bai. Bueno, Saskibaloko jokalaria da, guk Gipuzkoa basketekua, eta guain esango egun hundik noa ibitzean, eta aldi berian, esan du moldatzeala, zoze goxua ingo dugu, ikusiko zuen perretxiko sorta bat, eta geho krema ehar bat lagungarri bezala. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Ingo deuna da, esan deun bezala, perretxiko sorta bat, eta gero ingo deu patata errioxarrerarako krema bat. Eta ingo deuna da, hemen aurrena prestatu perretxiku sorta. Ze ingo deu? Jarriko deu sartaian tipulina goxatzen, txiki inda, baita ere jarriko deu batzui pixkat, eta gero horrea jungo geha perretxiko botatzen, gutxi gora bera onditik txikira. Batzu txikiak askargo egiten dialako, aurrena barrengorrekin hasiko geha, xitake botako ditugu, eta geho gainuntzeko perretxikoa botako ditugu. Hoi, goxatuta da honian, guztiz goxatu gabe handikan, ingo deuna da tomatia arraiatu, eta tomatia bertara bota. Tomatia botatzen deunean, botako deuna da hemen. Belar usaintxuak eta pipermin pixkate bai, hola, ikutu emateko. Hoi, dakaunian martxan, ingo deuna ardotxuri pixka bota, salda pixka bota eta murrizten utzi. Eta hoi izangoa, geho kreman gainean jarriko deuna. Krema ingo deu, hemendikan salto ingoet, geho etorriko naiz arrautzea, bale? Krema iteko, ingo deu, errioxarrerarako patata batzuk, inberdiala barazkik ondo goxatu, bai porrua, tipulina, baratzurila, eta bi piperrak, goxatuta daudenian, piperra utza botako dio, eta txorixerua, eta gero botako deu patata horiek kaskauta, zurituta ere bainoski, salda botako dio, eta goxatzen utziko deu. Eta behin goxatuta daunean, ingo deuna da birrindu, krema bat bilakatu, bueno, puretxo bat bilakatu, eta gero, mendako beste patata honekin, ingo lauki txikitan, prejitu, eta geho ingo deuna da, dena plateraratu. Jarriko deu, krema azpin, patatatxo batzukin, jarriko ditugu perretxiko batzuk ondon, eta gero esan dako arrautz berezia bingo deu. Arrautz berezia biteko, hemen dakau, ura eta ospina. Normalen, eskaldatzen deunean, iten deu uretan ospin pixkatekin dagatzakin bota eta listo. Hemen ingo deu zerbait berezia ez deuna sekulain. Ingo deuna da, ura berotu, desente, irekin baino lehenuo gelditu, beruan botako jogu ospina bertara eta gatza desente. Eta ingo deu bertan bi arrautzak bota. Eta horretziko ditugu 15 minutu. Hor reakzio kimiko bat gertatzen da, arrautza bilduta bezala gelditzea. Bilduta gelditzea, geruza txiki bat jartzen zaio kanpoan, eta gero zeingo deu, ura jarri irekiten, eta hortik hartu deuna, arrautza gehatzean bezala, ur horretan sartu, eta minutu terdin, listo dakau, plateran gaine jartzeko. Bale? Bueno, eta hau esan da, esan deu nundik noa ibiliko gehan, nik perretxikoen barazki hau jarriko ditut martxan, eta zuk beste hauekin hasiko zea, bale? Bueno, beste hauekin hasiko zea. Hemen dazkazu, lasai jun, txortenak endu, zuritu, bueno, zuritu gabe, azala dena puskatu, eta nola geho birrinduin bihardan, ez da okuiduken pixkata ondila usten muz, bale? Bale. Venga, Miken, bingo deuna da, hoi martxan jartzeko lapiku ateako deu, adibidez hemen txepertan, hoi deu, barkatu jak, oso ondo, barazkitxok hemen, eta nintzeko gure perretxikoena hemen txekarriko ditut, bale?
Eta, bueno, aldi berian, kontatu berdigu, ire ibilbide guztia. Bueno, aurten, ondo zoazte, ez da? Gipuzkoa basket, denboraldi polita egiten, ez da? Bai, iasan, kirotuzen ari berria eta entrenatzai berria izan ditugu aurten, pasaden udaran, eta Frantziak firmatu berri duen dela hilabete ora, beste pare bat denboraldi gelditu gala, ez da? Bai, Mikel entrenatzaia, beste 2 urtez sinatu du, eta ezer, iasan kluba aldaketa nabarmena egiten ari da azken urteetan, eta urten oso guztola. Pasaden denboraldian ja, lauko finala iritsi ginean, ACB ligara iristeko, baina, bueno, semifinaletan galdu genuen. Eta ez zera urtean, iasan gustora gabiltza, ez? Ze ona. Hombre, gustora eta arrakastan, hori garrantzitsua da gaina. Bueno, eta zu, zenbagarren denboraldia ja zaude Gipuzkoa basketen? Gipuzkoa basketen, amargarrena, uste. Amargarrena, errez izatea, amargarren denboraldia hor puntxa-puntxan ibiltzia, Hemezortzitu urtekin hasi nintzen taldeakin, bueno, Azpeitin 2 urtez jolastu nun, iraurgin. Vale. Eta etzer, gero ja 3. urtea ja belengo taldean, beste 2, gero 3 urte kanpon egon nintzen, Hueskan 2 urte eta Mallorcan beste bat. Vale. Eta ja dula, 2019an, bueltatu nintzen. COVID-akin eta, bai, horri goin ginean ere, azebera, eta, bueno, azkenean jundatorri eta 5. urtea berriz, 2. etapa hontan. Ze ona. Eta gustora. Gustora, eta gelditu gabe. Eta, zenbat urte azkazu? 30. Bai, pasatzea. Eta hondi gaztetxo eurra ematen, ia izia artista. Bai, batzutan ematen jaten eri, jaso inbiarda emateko ere bai, Hala izatea. Zezan behar nizun, Mikel. Eta zu, eskolta bezala ibiltzezea, ez da? Bai. Jendeak ez dakina jakiteko, zer da zehazki eskolta bat saskibaloian? Bueno, Kalian bakigu zer dan, kalian eskoltak bakigu zer dian, baina saskibaloian galdu itegea. Antzeko zer, bai, Ez, bueno, saskibaloian 5 postu dabe, basea, eskolta, egala, egal pibota eta pibota. Vale, nik ezakitena, basia da, dominatzena historia, ez da? Oida, bueno, guazen altuen gatik. Basea normalizatea txikienak, gero eskolta, 2. txikienak, gero egalak, ertainak, egal pibotak, hor pibotakin bat hundienak, eta pibota izatea. Eta pibota ja armaio hundiena, no? Armarillo bat, bai. Ni hortan, eskolta, hor, txikienetarikoa. Txikilla, baina pixkorra. Bai, laguntza. Eskerrak txikilla dan, Ni zertan jarriko zian, zea, recoge pelotas, hola. Txisla, mar. Hankatartetik barroa, Liganena, bai, Joseba, liganena, bai. Liganena, bai, ez da. Ian pibota izan zaitezke liga batean, regionaletan, edo. A ber, batzutan ikusten da hor, hor zarautzen badago, zaraut. Taldeak bai, badago. Eta hor, esaten nintzen, beti da hor ikuste dala, eta NBA-an o liga, aurrengo ligan, da beti txikien bat, Bai, eta normal... Txikia ikustea, seguru ni baina hundio, dala. Baina txikia ikustea, jende handi horren artian, ez da? Bai, hor txikienak beti izaten dira talenturik handiena dutenak. Bai, ez da? Bai, eta nabarmentzen da asko. Bai, nola manejatzen duen ekipo guztia aurretatzea, ez da? Ja, ere... Ona, bueno, eta beti jolastu ezu eskolta moduan orduan? Aurten hasi naiz, base postuan jokatzen, oren eskoltan hasi naiz berriz, baina gure basetako antolatzeietako bat, Aitor Zubizarreta, aurren boraldian sorbalda buskatu zuen, eta, bueno, horrego nahiz laguntzen, Xabi Orozi. Osa, polivalentia izorduan, ez da? Ez pentsatzen ez nintzela inbeste, baina horten ikusi dugu. Tokatu zai. Vale. Bueno, eta zen muskoa izan da ibilbidea guztia, inbeste urte saskibaloian profesionalki, nungo esatu egeio, etxetik kanpo, gio bertatorria izenian, Mallorca esan dekena irla batian, tzekiat zer bizipen egitu. Saskibaloi aldetik, esaten zu? Bai, saskibaloia, o bizimodua edo... Etapa ezberdinak izan dira, ez? Esango nuke gehien gozatu dudan lekua Donostien izan dela hemen Gipuzkoa basketen. Etxian beti hobeto. Bai, baina, bueno, gero hor Hueskan egon nintzanean, nire etxetik ateratzen nintzen erengo aldia zan, eta, oroitzapen oso onak ditut, hango jendea eta, gero Mallorcan ere oso lagun minak egin ditun ere, eta Bilbao basketen aurka Miribilan jolastu genuen finala, ACB ligara goikoretzeko, eta, polita izan zen demoraldi hori ere, baina, usteet,
oroitzapen oberenak hemen Gipuzko basketen izan ditu dela. Eta okerrenak ere, esan behar da. Bai, bueno, hola izatek. Eta zezan behar nian, egia esan, zenbat urtekin itezea profesionala, hortaz bizizea, tokatzen zaizu etxetik kanpo jutia, eta ez da erresa, ez da? Azkenian etxetik kanpo jun, bai, lagunak ite dituzu, baina ini bihar dituzu, ez daude etxeko... Nekin zingoet. Hori bertara bota, bai, bertara bota. Harriko jo bolio berdin pixkat, azpin, vale? Eta bota bertara, tipula guztia, oitek. Esaten nahi nintzana, ez dakit, askotan emateunez, segundo, Mallorca nao, bai, baina egon inberdekan, eta horta egon berde buru belarri, ez da? Bai, kusi, nire aldaketerik handiena, sumatu nun aldaketarik handiena, bueltatu nintzanean, batez ere izan zen, kanpoan nengonean, sumatzen nun, saskiboloia eguneko 24 ordutan zegoela nire inguruan. Azkenean hemen, entrenamendutik ateatzen naiz, eta lagunak ditut hemen, familia, txakurra dut, oain Axularren ikastolan lanean nago, ere, orduan gauza ezberdinak ditut, eta azkenean deskonektatzen du, ez? Baina, bai, hori uste izan zet dela aldaketarik handiena. Handiena, eta hobea. Kanpoan zaudenean lanagatik batez ere, bueno, lana, bai, gustoko duzun gauza da, baina azkenean, ez da? Bai, eta askotan, bueno, bakizu denboraldiak ondo ez dijo bazenean, zu ezan zaudenean ondo jolasten, ni behintzat gehiagik pentsatzea hortan, eta... Ez, eta gaina esan dezuna, euneko zaudean, zaude hortako, eta igual ez zaudea jolasten, o igual bankillo pixkata izea txupatzen, o igual aizeetak izea iten, da horrazte dia buruko histori bueltaka, ez da? Hori, bai. Ni usteet hori izan dela aldaketa bian. Aldaketa handia. Kampuan horrek izorratu pixkat, hori, bai. Pixkat deskonexio falta, ez da? Deskonexio falta, beste gune bat bilatu, ez izatea bakarrikan saski eta saski, ez da? Azkenean usteet ere, kampuan egon nintzanean, 23, 24 urte, 26 izan ditun, eta ni behintzat gai hartan ez nintzaina, ez negon, ez nintzen oso... Lagungarri eman nintzen, baina usteet oso txikian nintzela mentalki pixkat ere. Ja. Eta, urteak pasagin aina, haian beste modu batera beste izaera bat garatua, eta haian orain momentu honetan, kanpora jungo ban nintzake, beste modu batean jasoko nindena, ez? Edo, bizipena beste moduak izango zen. Bai. Burotze ditu, gaztetxo gizea, eta buru belarri, eta dana ondona ezuin, eta ezakize, eta gehiagir raiatzea igual, eta bizitza azkenian inbiar da goxatu. Eta goxatziakin azkenean gero gauzak atea egiten dira, ez da? Hombre, inbiar dia buru belarri hartu gauzak, bai, eta ez normaiten balin bazaude, ez Mallorca junta parrandan ibili, unero. Ez da beste parranda Mallorcan, ez zentxa, ez. Ni katxila, udara magarri gordun, katxila, Bueno, hemen txein deuna da, lehendabiziko urratzak eman ditugu. Hemen, tipulina eta batzuia goxatzen jarriet, gero, bertan, perretxiko guztik botatzeko. Mantxoni joa, Oso ondo ba, lasai honai, earki goaz, ezin hobe. Ningo etena da, behitu, bertako baratzuriak, hemen de bai, pare bat aleateako ditut, eta baratzuria ni botako ditut. Eta egungo geana da, erreportai bat ikustea, segituan botako dukero hemen baitare piperra eta porrua, eta jarraituko dugu goxatzen. Jungo gean Margarito Grill Marketea, eta zerbait goxo-goxua prestatuko dugu bertan. Guazen bertara. Kaixo Joseba, gaur hilura etorri zarien, aiaranaz, Margarito Grill Market jatetxea ezagutzera. Margarito Grill Market oin dela 5 urte zabaldu zen, Bilboko bihotzean, Marqués del Puerto kalean. Gure eskaintza flexitarianoa da, hori da gure berezitasuna, eta zer esan nahi du horrek, barazkizalea garela, baina noixean behin okela jaten dugule. Eta zertan hori narritzen den gure eskaintza gastronomikoa? Bertoko produktuak erabiltzen ditugu, ekologikoak, eta gluten eta laktosa gabeko produktuak ere bai, veganoentzako be bai eskaintza handia dekogu, eta nola ez, janari osasungarria ere bai. Astelehenetik domekara, brantzarekin hasten gara, goizeko 10:00, eguerdiko 12:30 arte. Gero, baskari ordua hasten da, eta market foodarekin hasten gara. Zer da hori esango zue? Plater kombinatu bat bezalako zera bat. Zuk erabaki aldozu, zer jaten dozun. Lehenengo erabaki behar dozu proteina,
Gero zeintzuk barazki guarnizio moduan nahi dituzun, eta bi saltza ere bai. Azkenean, zuk erabakitzen duzu, zer jaten duzun egun hortan. Salat boularekin berdina gertatzen da. Proteina erabakitzen duzu, eta barazkiekin dator. Gero ere bai, badeko gu sarreren eskaintza bat, eta itzoten duzun bitartian, horrek dastatu dituzu. Eta baskaria maitzeko gure posturak dituzu. Etxean enjegoak dira guztiak, eta eskaintza zabala daukagu. Gluten gabeko produktuak, laktosa gabeko produktuak, eta veganoak ere bai. Eta gure historia ezagutu ondoren, gure errezetarekin jarraituko dugu. Gaurko hontan erabaki dugune izen da brantzako plater bat. Bueno, hemen hau Iñaki Gaz, gure sukaldaria da gaur, eta... Kaixo, Iñaki. Eta gaur, hash brown egg Florentin platera prestatuko dugu. Zer da hash browna? Azken finean patata da. Patata birrindu egiten da, eta gurina, arrutze eta gatzarekin astu egiten da. Olako opila egiten da, eta gero plantzan bukatzen dugu. Platera hau anglosa joia da, erresumo batutik eta estatu batuetatik dator, eta gehienetan, hori, brantxetan edo gozarietan erabiltzen da. Dengumera guztian gauz berbetan brantzari buruz eta zer da hori. Gozari eta baskari baten nazketa da. Guretzak gure amaiketako izango balitxike moduen. Brantzkarta berezia daukagu, aukera desberdinekin, gaziak, gozoak, eta gluten gabekoak, veganoentzako, eta laktosa gabekoak ere bai. Behin patata opila ditugunean, gainean arraultz potxe edo eskalfatua, espinakan jartzen ditugu, eta amaitzeko gure saltza holandarra. Saltza hau, nahiz eta holandarra ditu, frantxeatik dato. Ere jatorria frantzesa da. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko platera, badakizu, Margarito jatetzean gauz, Marqués del Puerto kalean, Bilboko bihotzean. Zure zain egongo gara. Bueno, agur. Agur. Oi, ama, Naiara eta Iñaki, segundoko hain Bai. Jode, hoi da hoi leku erra brantxa egiteko, gazi eta gozo ibiltzeko, eta esan dezun bezala, brantxa bai, baina betiko amaiketako, ez da? Bueno, ezakit. Guain igual ez da kasu entrenatzaia, da kasu coach bat, ez da? Eta jendi ez da korreka ateatzea raini nitzea, ez da? Horren emateo pixkat, bai, zego gauza erradian brantxak, baina esan dezun bezala, betiko amaiketakoak dira, eta jendiai jarraitu indarra ematen. Bezarka da hondiba, gurean jarraitu berdeu. Beitu, hemen, tipulina eta piperra dakao. Botakoek, Mikel, beste piperrare bai, eta porru hau, ni garbituko jat, lehendabiziko geruzak endu, hemen marra batzuk ingoitut, hemen bakizue beti pixka, behitu, lokatz pixkat eta gukitzeue, eta hori ondo kentzeko. Bare, eta aldi berian, kontatu jak, noiz eta nola zitzan basketen? Oso txikitatik beti nizan dek edo? Bai, ni txikitatik hasi nintzen. Bueno, aita eta amak ere jolaste zuten. Bai, altuak izango zian, bai, oso ez oso. Iatea izaltu, oze? Bueno, aita bada pixat aldua. Eta ama, eta aita, bila jolaste zuen orduan balontzeston, Amak unibertsitatean jolaste zuen, aitak bai, gero, bueno, lehenengo liga nazionalean eta jolaste zuen, hemen askatuak endiko progan, Iruñan ere jolastu zuen, jolastu zuen. Eta, bueno, txikitatik saskiola izan da etxeko kirola, ez? Kirola asko egin ditut, txikitan kirola asko egin ditut, nire arrebak ere 10 urte gehiago ditut, eta ni txikian nintzenetik bere partidak ikustea jutzen nintzen. Behar bai saskilago loian nintzen orduan. Eta nahiz eta kirola asko egiten ditun, azkenean la cabra tira al monte, ez? Ala izatek. Eta hori, horrela hasi nintzen, esan Axularren lehenengo ikastolan, eta gero, talde ezberdinetik, EASO, eta askatuak hasieran. Nola izaltzen hasieran, hemen gaztetxuek egongo dia behitzen, eta beti izaten da, bai hor, sasoi bat, 14, 15 urte, kadetesea, gauza bat guztai zaizu bestiare, baina zule lagun honen honea jutea, azkenian, zezango zenion jende horrein, nondik eusteko, nola behitzeko? Ni uste azkenean disfrutatzen dezune gauza imar dezula, ez? Eta bakit, adin horietan lagunak asko tiratze dutela, baina, bueno, azkenean. Bihotza bai, baina burua eta zer dakan kaso inbiartzaio, ez da? Hoixe. Ni uste disfrutatzen dezun gauza imar dela, eta gero jendea ezagutez azkenean kirola egiten eta lagun gehiago egiten. Eta gero bertako lagunak egiten dituzu, zure afizio berdina dakaenak, eta azkenian askotan hori bigakatzeria lagun, eta gero zure betiko lagunakin noiz benka bakarrik egotezea, eta baina hola da bizitza, kanbiloak etortzen dira eta heldu inbiartzaia, ez da?
Bueno, eta noiz izan zen lehendabiziko aldia profesionalki gola kontrato bat intzizuela eta ea... Hori Gipuzkoa basketen. Gipuzkoa basketen. 18 urtekin, bai. 18 urte txokin ja. Bai, Eta lagazen ditun ikasketak eta dana eta horreta dedikau zinen, o ikasketak beti mantendu dituzu? Bai, mantendu ditut. Ni, hemen sinatu nenean magistera hitza ikasi nun. Bai? Bai, hemen UPV-en, Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta, gero egin nun unirren ere gorputz hezkuntzako berezitasuna. Eta gero Mondragon Unibertsitatean, enpresa gintza ere, egin eta hori. Orain Axularen nago lanean, Axular Lizoa ikastolan. Bai, lanien nago bertan? Bai, aurten hasi naiz. Irakasle moduan edo zerri... Kirol koordinatzaile moduan. Orduan behiri oire oinarritara bi... Bai, entxufe, bakizu. Entxufe, langile fina izango aizi. Aizen jatorra egin. Bai, ikusi. Gipuzko basketeko azkeneko kirol zuzendaria, Axularreko zuzendaria. Aurten bere azkeneko urte izango da ere, baina berak eskaini zian. Eskunetan nahi dutzi historia eta ordu niri jarri gor. Hori pentsatu nahi, baina ez dakit. Ona. Eta zenbat urteko gaztetxoekin, ze ibiltzei danekin edo ze koordinatzia tokatze zeikor? Ni Saskioloi kluba, Axular, nahiz eta txikia izan ikastola, badu Saski Axular izan, Pedro Axular kirol elkartea dela, eta gero hor Saskioloi kluba dugu, Saski Axular, eta ditugu DBH batetik batxillegorreko arte, eta gero seniorrak maika talde ditugu. Azkenean, ikastolak... Jende mordo bat, ez da? Bai, ikastolak apustu handia itegu Saskibaloian eta kirolaren inguruan, eta, orduan, duela urte asko, nintxilean nintzanean, zuzendariaren orain Aitor Uriondok hasizun proiektu hau, eta jende ezberdinak hartu du, eta, orain saiatzen nahi nire gauza egiten hor, eta gustora nahi. Ondo. Hemen ikusi zu, bota dura, ondo berotuet, ospina bota, gatza desente bota jo, eta guain izan guaz erreakzio horren bila. Botako degonea arrautza, bai bat, eta bai bestia, eta itxoingo dugu reakzio horiteko ikusiko zu, geruza fin bat ateako zaio, eta gero errez botako dugu, eskaldatu egitea. Bota, lehen da bizi hemen, salik eta ez errez botatzeko, eta txukun gelditzeko hau. Bota deu, eta berte eskiten peatzen. Normalien, leku ondillo batian iten dut, baina, hemen nik usten dut, lekuateko zaigula. Hemen dakau epelian, da esan dakoa, 15 minution behar du hor, erreakzio kimiko hori gertatzeko. Eta, kampusak antolatzea dituzue, eta? Bai, hor da proiektu txiki bat, duela 10 urte hasi ginen, lagun batek eta biok, udaran txikientzat ere Saskibaloi kampus bat antolatzen, pixkat ere transmizio, pixkat baloreak transmititzeko, ez? Horitzapen asko genitun, txikitan parte hartu genitun kampusetatik, eta pixkat hori, helburua hori, ez? Transmititzea. Hori ez galtzia eta hori ez bizipen horiek. Nun iten dia zehazki. Horregatik izan ditzuten entxufismo, Axularren egin ditugu 10 urtez ere. Vale. Entxufismo pixkat. Vale. Ez, baina hori, Axularren egin izan ditugu. Azkenean Axularrek ere ikasle horiak laguntze ditu ez, bere proiektuak eda aurrera ematen, eta hasieratik asko lagundu naute, nire proiektuak eramaten, eta aurrera, haunditzen, eta... Eta, Mikel, hau eta puntatzeko nola inbiar da? Okampus batean nahi baezu jun, nola topatu aldeu irekin, o nola eraman alda aurrea? Urten hasia, kampusa batu dugu Gipuzko basketekin, eta webgunea dugu, campus2+1.com izena duna, edo bestela Gipuzko basketeko webgunea aurkitu dezakezue, linka, edo bestela gure partidutako batera etorri, eta hor zuzenean izena eman. Arizu edo bulegotara junta, listo. Oide, bota horrega piperra dana, oso ondo. Vale. Kingo jatena porru mostu, eta patata hau esurituko ditu, vale? Hoi dana, barroa. Hartuko da mendikan, porruare pusketa txikitan ingo jau, eta gure prestatu deu, krema bat, patata riojanana, txorixoi gabe. Zeatikan,
Mikelek ez du baten txoixua, ez da, Txoi txiki bat esan zigun. Txoixua ez du baten da, joder, patata riojana ingo deu. Bueno, txorixo gabe ingo deu, baina txorixeruakin. Noiz behin kartzeet, baina, bueno, pasan demoralian hasi nintzen dietantzeko bat egiten, eta orain saiatzen naiz betetzen. Kontatu jak, ze dietakin nahi jaiz, a ber, ze... Bueno, saiatzen naiz haragirik ez jaten, eta ez glutenik, ez azukrerik. Haragi gorria, ez txerrikiak ez dare. Eta haragia adibidez bai jaten dek. Esnekiak ez dare. Eta adibidez hain haragi untxilan eta hola bai? Oiaskua bai? Gutxitan, bai. Osa, jandezaket baino gutxitan. Junintan hor, Iruneko nutrizionista baten gana. Bai. Itziar izena guna. Eta esan zian, bueno, diagnostikatu zian azidosis. Bidurienez nire pH-a dago... Azidosis? Bai. Gorputzeko pH-a dut azifikado. Eta, saiatzen naiz, garratzak ez dira, gauza garratzak. Bai. Omikatza, garratzak, o... Garratzak. Gauza garratzak. Vale. Jaten, bueno, berez. Eta hori, dirudienez haragia ere korputza azifikadoa dutzunean, muskulatura eta giharrak inflamatzen dira. Eta, bueno, saiatzen naiz inflamazio hori gutxitzen. Dieta berezi bat aia iziten da kakena hori ondo kudeatu alizateko, ez da? Zeba, Mikel egiteu dieta bezala, baina gila esan, hori guztia, danontzako da ona, ez da? Bai. Nin saiatu naiz nire gurasoei, Zertzen pixka dieta hau, eta... Bai, hasieran motibatzen dira, baina gero ja beti... Zea pauso egite zuen, goxokiak dituzte, eta gero madalenak eta oso gustoko dituzte, eta ezin jarraitzen. A ber, nik usten dut hori esan dezuna, noiz behinka ez da eser gertatzen. Ezin diana da, egunero lau madalena faldu eta gero jan, ez da? Jaten bazu ostiralian gozaltzen aizeala eta esan zu, gaur bi madalena jango ziat, sartu madalenak. Baino aldan neurrian onak eosi madalenak bai, ez da? Bai. Otxen indakuak edo oainik eta hobeto otxen indakuak limadia. Ni gurasoi esateia, ja adina ez disfrutatze ez bizitzat, eta listo, Dudi gabe. Zuk baldakazu, seme alaibikan edo. Ez. Oaingoz ez. Ez. Ale ba. Baldetuzuk. Ni badazka bi eta bai, goxatzen ibiltze geha, baina lana emateko ere bai, egundoko lana emateko, baina... Bizitzaka paradigma aldaketa dela. Bai, hori bai, guztiz aldatzea. Eta gaina jende esate, bigarrengotik, aurrengotik, gehien aldatzea dana da, aurrengo miok itzezunean, bizitza aldatu itzezaizu goiti bera. Bai. Eta bigarrenakin? Bigarrenakin, gehiago liatzen zaizu, baina ez da inbeste aldatzen. Ni bi jo baitu, eta orain gozori. Bueno, zatitu inditut, ez dakit... Bai, beitu, zatitu, eta ingo deuna da, beitu. Hau, goxatzen dakauna hemen. Baina puskatu garnitula esan dezulen. Bai, baina... Nahi, beitu, guretetik pasako eskiat, azalak eta pixkak edatu bara garbitzeko. Azal pusketa txiki bat dalin baka ez da ezerkuitik. Hor baietatxua pasak txukun gatzeko, tabla. Vale. Eta Mikel, lingo zuna da guain hau. Pusketetan, nabazu horrela, beitu. Azten dek, almidoia errezo, azten dek, tak, hola ite jo pusketa batzuk. Eta berta botatzizkia, bale? Venga, hoi ire kontu, hoi listo dakau, eta zu, patata denak bota baino lehenuo, din biarretena bertan ebai beitu, Ingo deuna da ona, goiaraka ehar bat. Piperra zana bota, beste goiadaka pare bat txorizeruana, eta hor patata botako dituzu, goxatuko deu, eta patata guztiak barruan daudenean, salda jarriko deu, eta goxatzen hasiko deu, bale? Venga, hor goaz. Ire kontu, bota horrea patata guztiek, niko nire bi guelta mamerezkiot, ja hemen dazkau perretxo, eharra usai daka honen, bai? Oantxe zandek egila, usaila eharra. Bueno, eta hemen inbiar diotena da, guain, tomate murriztioa bota. Hartuko eta hemen tomatia raiatzeko boltxo bat, vale? Eta hartuko ete bai tomatia. Tengo raiatu eta ja bertara bota, vale? Eta entrenamentuak. Nolakoak dira, Mikel? Oso zorrotzak aldia.
Astian zenbat bider entrenatzen zuen? Hori, astean beran, segun noiz jolaste egun, Eta ze, galdu bazue gogorragoak izatea? Bueno, Azarre da entrenatzaia. entrenatzaia, era, baina Mikelekin egia esan beti da gogorra. Beti da gogorra. Mikel, bale, Ez, bueno. Astearen hasiera normalean pixkat lehengo gunan batez ere... Pixkat errekuperazio lanak eta hola? Bai, hori tegu, eta entrenamenduan ez da intzorrotza ez dare, baina gero, asteko erdiko entrenamenduak, hor bai, kaina gehiago mate igula, eta gero partidua iriste urbilitzen enean, gutxitza karga. Ja, lasaiago, tope egoteko geho energia topeki. Baina, dibes, astelena, asteazken ostegun ostiral, egunen bat ez zuen jai? Normalean, txan igande atxaldetan jolaste dugu, demagun igandean jolaste dugula, eta gero igandean jolaste dugula berriz. Bai. Izango litzateke astelenean libre, aste artean goize edo goiza eta atxalde, eta aste azkenean goizez, osteguna seguraski libre ere, eta gero ostiral eta larun batean goizez ere. Goiza da, behatzitatik ordu bat aterdiak arte, saite egu denetarik hor. Bai, tokatzen zaizuena, o... Eta gero igande goizean, tiro egin, o zer, peroketa bat, eta atxaldean partido, eta adibidez, zer da garrantzitsuena saskibaloian? Adibidez, futbolan askarta, danian askartasuna berda, flexibilidadia, danetik berda resistentzia, baina zer da gilena entrenatzen dezuena? Fisikoki esatezu? Igual saskiratzea, igual fisikoa esatezu, ez da ingarrantzitsua, Bueno, jaurtiketak eta hori zure kauz egitezu gehienetan. Taldearekin ere entrenatzea hori, baino hori bakarkako lana dela. Usteet, azkenean taldeakin entrenatzezunean, taktika edo mekanismoak lantze dituzu, nola defendatu, erasoak, jokaldiak, gero egora errealak ere, partioan jokatu ditazkegunak, horrelakoak. Gero tiroa eta hori bakoitzak bere kabuz egitegu, entrenamendua ostean edo lehenago. Osa, igual, arratzaldez jutea, edo bire kabuz, edo... Goizean, hor egitegu normalean bideoa, gero gimnasio saiotxo bat, eta hor tarte bat ere taldeko entrenamendua arte. Eta hor bat zuen kantxa jutezea eta tiro gotatzea. Hori nezakezu, edo ondoren ere geratu zitzen. Zenbat askiratzen dituk ire bizitzan? Ezakit. Ez hainbeste, Ezea. Ez hainbeste. Ni tortilla patata baino gehiago, seguru. Adibidez, zein dek edakaken errekorra nugun baten saskiratze puntuak eta gehiena? Profesionalki? Bai. Ez gehiagi, emeretzi uste izan zela. Emeretzi? Bai, ez gehiagi. Ez nahi oso saskiratzaia, ez ditu puntu aske gehiagi sartzen nik. Osea, asistentzia asko ditugu. Eite denetarik, naiz todo terreno. Bueno, lagunak, hemen txein deuna da, ikustezu, patata izen fundamentu eman dion, eta ikustezu nolaztean peatzen hemen, hau da fundamentu hartzen nahi dala historia. Eta guain inberdiuna da saldabota, eta hori da nahitea desglasar, ditze diogu, eta egiten dana da despeatu, eta xamutasun guztia, saltzan geldituko ba. Hau, martxan dakau, vale, hau, listo, eta inbiar deuna bai batea eta bai bestea, gatza bota. Eta gatza botako jo, xoetizitu ez gara gaibiliko, hau, listo, hemen pixka gehiago patata dana dakala, eta hau, martxan dakaunez, dio hueltan, hemen falta zaigu ospina, ostras, belar usentxua, bota bihar ditutaztu zeizkitela. Hemen botako jo, belar usentxuak, eta gindilla txuare bai. Hau, zen ditokatzen zaion geho gindilla, Hemen botako degola, puskatuta. Venga, esan dakua, hau dana goxatzen dakau, gero botako dego ardua eta salda pixkat, murrizten danian tomatia, eta huelta ningo dugu patata pregitu, arrautza eskaldatu, eta hau birrindu. Eta bagoaz, eruan gastrotekara. Eta bertan ere bai, zerbait, goxo-goxoa prestatu igue, guazen bertara. Ez da lehen da biziko aldia egon gehala, oso goxo itegu edana. Apa, eguardion, ni Alasne Etxabarri naiz, eta hemen gare, Bergaran, eta oin ikusiko Eruan Gastroteka. Ongi etorri. Eruan Gastroteka zabaldu zen 2014an, eta hasieran zen pixkat gastroteka, ardo bereziak, eramateko janaria, baina jendia gelditu zen gehiago arduekin, taberna moduan, eta eramateko janaria ez eguan hain aurgian, bezala.
Eta orduan, ziginan obra bat itxen, eta aldatu ginen gehiago eramateko janaria gutxitu, eta gehiago jatetxe moduan ipintzia. Oin da pixkat jatetxia, eta bebai dauko eramateko janari opzio hori. Eta bebai iten ditugu, luntxa, katerinak, gastroteka kontzeptuan definituko neguan pixkat gauza bereziak daukanian, produktuan asko zentratzen danian, azkenian ez tozku balio edozein produktu. Bilatzen duguna da, produktu on bat, kalitatezkoa, eta bai jatekua eta baita edatekua bebai. Osea, gu asko zentratzen ga ardauetan, bilatzen duguna, da pixkat barietati eukitzia, eta gusto danetarako. Guk hemen daukogun eskaintza, da pixkat dauko pintxuak barran, eta gero momentuko pintxo beruak bebai, edo hotzak, ensaladilla rusak, eta horrelakoak. Eta gero aparte, razio ezberdinak ere eskaintzen ditugu. Orduan jendia etortzen da, bazkaltzera, faltzera, ja plater osoakin. Guk eskaintzen dugun sukaldaritza da, sukaldaritza tradizionala. Pixkat toke moderno batzukin, baina gehien bat tradizionala. Betiko janarixa, etxian jandoguna, azkenian masaiak, bakaiaua, gauza nahiko betikuak, hemenguak. Gaur gertatuko dugun platera izango da arrautza eskalfatua, onjo eta foie freskoarekin. Gurekin doala plater hori urteak. Errezeta hau gertatzeko, lehenengo gauza egin behar duguna da arrautzak eskalfatu. Eta horretagarako normalean iten dira bi teknika moduan, direktamente arrautza uretara bota edo filmezko plastikotxo baten bildu eta orduan forma politagoa gelditzen da. Plater hau dago hasieratik. Da plater bat nire aitak egin zuenean menua, hasiera batetik sartu zegoana. Egia da, hasiera batean onjoak osorik izan beharrean, zan krema moduan. Eta jendeari asko gustatzen jako. Temporada baten kendu inginun eta oraindik ere jendeak eskatu egiten zuen, beraz, zan genuen, bai egonen behar zela. Beste alde batetik, onjoak tipula subestituarekin salteatu inbida pixka, temperatura hartzeko. Gure sukaldean asko inporta jauz, zeliakoak be, edo vegetarianoak, edo edozein motako intolerantzia daukan jendea, etorri eta jan ahal izatean. Orduan beraz, beti eukitzen dugu eskura gluten gabeko ogiak, eta beti saiatzen gara gure produktuak iringabekoak izatea. Ni ostalaritzaren munduan sartu nintzen pixka txikitatik, porque nire aitonak eta monak eukidebe beti jatetxeak, eta beti gustau izan txikitatik nahi izan neguan sukaldaritza ikastia, orduan DBH bukatu neguanean, hasi nintzen erdi mailako moduluak ikasten, gero goi maila, gero neguan gozogintzakoa, eta gero nahi neguan irakasle moduan bebai hastia, porque ikusten neguan zala alternatiba politxa. Eta ikasi neguan UPV-en irakasle izateko, eta oin hemen nabil, hemen lanian, eta irakasle moduan, eta pixkat, ikasten, denbora guztian. Iruan gastrotetakako filosofia, apur bat da bertako produktuak, bertako dendei eta aukera bat ematea, eren produktuak bertan erabiltzeko eta saltzeko. Esaterako, adibidez, ogia, mengo okindegi batetik ekartzen dugu, aragia ere aragitegi batetik, arazkiak berdin, eta azkenean nahi duguna da bertako komertzioak irteera bat izatea eta salmenta zirkularra bezala. Osea, han erosi, hemen saldu, jendeak hemen erosi. Bale, Joseba, hau izan da Eruan Gastrotekan gertatu dugun platera, eta hemen itxeintze dutzuegu. Eskerrik asko, agur! Ona, alasne, hoi da hoi gauza fresko eta goxua prestatu ezuena. Mila esker, besarka da handi bat, eta hurrengoan zuen saiongo hemen irrikitan beste reportai bat ikusteko. Gurian jarraitu behar dugu, behitu. Hemen, dakauna, patatak Errioxa Herrerara, txoixo gabe. Baina txoixeruakin eta piperrautzakin ebai. Bale, horin behar dezuna da, bertara bota, eta birrinduko deu, eta geho dastatzeko esango izut, eta gatza puntua jarri berba da jarriko deu. Zema botatzet. Zema botatzet. Dena, ea sartzen zaigun, bale? Saiatu gai dena sartzen, ez ba zaigu sartzen, erdit jain, da garrinuntzekoakin jarraituko deu. Hemen behitu, perretxikok zeitxura hartzen nahi dian, emateu lehortzen nahi dela, baina ez, hoixin nahi genuen, tomate dena ondo murriztia. Guain, botako deuna da hemen. Txagoli, tanto bat, ikutu txiki bat emateko, eta horren ostian, botako deuna da, salda pixkat, eta dana goxatzen jarraituko dugu. Hoi dena murriztean listo dakau, gure perretxikuen nasketa hau.
egarra eta zaigu hemen, Honek itxura bazekak, eundokua. Bai. Ze musua, sartuko zaizu ez, da? Bai. Zagi doa, Bueno, ez baina egia hoxe intzak. Eta hartu za jugo pixkat, hortikan, jugo pixkat hori, bale. Eta hemen txautuko dugu arrauta pregitu gautu eta darra. Arra gehatuko ez da? Ogia eskatzeko tanago, Onda. Bueno, eta hemen, dakauna da, arrautzak behitu nola gehatu zaizkigun, Esan dizuten bezala, reakzio hori egiten nahi dia, gelditu dia nahiko bilduta, eta guain, ura irekiten daunean, bertara botako dugu. Eta hemen txekarriko duguna da, patatak pregitzen. Bale, olioa bero-bero dakau, inberetena patata zuritu, eta pregitzen jarri. Bueno, eta Mikel, esan dezun bezala, denez dek saskibaloia izango, ez da? Guain gaina esan dezula hemen lagunak inda etxen bizizela guztua, ze saletasun dazkazu? Ezer, txakurrakin egon, lagunekin zeozerat hartzeatea, irakurri egia esan, gustoko irakurtzea, fantasia irakurtzea asko gustoko dut, eta hortik aparte, hiloak ere... Hiloak paseatu, erregaluak eman, bai. Bezala ganai bat berdianik, ni nola nahi danak okupatuta da den, inorreztek eramaten. Tipo simple nahi, egia esan. Guk ite deure bai, gaur nahian etxea bialtzitu gafaltzea, bihar bestiana, eta hor moldatzea, txirrik itxarraka. El truko, ni aste azkenetan, astean behin aste ez, normalean arrebaren etxea juten nahi zapaltzea, arte dugu hor... Bueno, azken aldian... Champion ikustea, ose? Bueno, faltzea bat ez, faltzea horrea juten naiz, txikiekin ere saskibolera jolaztea, beti saskibolera jolaztea nahi dela, eta... Bueno, pixka, beraiekin momentu hori aparte gatzean, arreba 13 urtez, Gironan bizi izan zen, orduan, nire Iloba Zarrenaen eta txikiaen jaiotza ez nun bizi, eta oain hemen daudela bizitzen, gozatzen. Ondo ite. Holako gauzak aprobetxatu inberdia, da gaina gero zehazkarrazten dian, nik egarri flipatzen nire etxian behintzat, ez dakit, askotan bestian etxekoak esatzen zuzen bat azten dia, baina zure etxekoak, baina nola egunero zauden etxeak konturatzen, baina azten dia, velocidade batian... Ni hori nabaitu nun asko etorri zian, kontura nintzen, hor Gironan zaudenez, 6 batero ikusten nun Iloba, eta hor oso txikia direnean, bakizu 6 batetan asko ezten diela, eta asko aldatzen diela. Kiston aldaketan abartzen duen, bai. Hemen kasitoa berdean, baina hemen txegatu, 6 txura harrartu. Vale, no? Ezin hobe. Goialakin daztatu, abergatzan puntua nola dakasun. Inberdetena dago, garbitu, hemen pixkatxo bat, bai, zergatik, bihar detelako arrautza botatzeko egostea. Vale, hartuko deuna da arrautza, eta hau minutu batian ingoa, Segituan, hartuko dugu hemen gortu zaigula, eta kontuz, txiak, barroa, ona. Eta beste haure bai harrapatuko deu, iepa, artiziak hau venga, haure bai, barroa. Vale, listo. Lagunak, gaur egun badator, eta minutu badakau. Itxengo dugu minutu baten arrautza hau egitea, patata pixka gehiago ingo dugu bateatzeko, platera eratzeko, eta guantxe batoz platera eratzea. Ados? Vale. Ontxarte lagunak. Bueno, lagunak, hemen gaude minututxo bat pasada, garbitu dugu maigaina, eta hemen behitu, krematxu hau, atea zaigula, ikiarria da, Zatea, matu txoitxuak inin deula, Baina ez daka txoitxo ikan. Bueno, azteko eta behin, jarri deu, hortxe bertan, gatza mendakat, gatzare bai pixka botako jotonei, eta jarriko iskiot perretxiko batzuk. Albotikan, hemen, haure bai ziok, hemen xerra bat laguntzeko, edo irekasuan xerra, irekasuan hemen arroza bat laguntzeko. Xerra baldin badia, xerra gila, Xerra behin obein ez teke gaizkietorreko, Ez, gaizkietorreko. Bueno, hola, perretxiko behar batzuk, ezin hobe, hau ere listo, eta bagoaz arrautzan bila. Jarri eta hau hemen, arrautza pasatzen deunian hemen dikan, behitu nola gatu zaigon, oso ona. Eta barrutikan behitu, Bakat bihatzakin ikutzia, usteiak? Bai. Bitu, ze gauza xamorra, Venga, jartzen dut hemen, soberan daka unurak entzeko, lehorrora jartzeko, hartzen dugu hemen, bareak apuntzait. Venga, listo. Eta maitzeko historia, patatatxo batzuk, hola, patata paja esatean hauek, alde baten, eta puntxu berde bat, asunto amaitzeko. Eta launak, behitu hemen, ze perretxiko sorta eharrain deun, azpin, krema eharrakin, patata herrio xarrerara, eta arrautza ezin hobia.
Bueno, Mikel, nauzi, mila misker etortzeagatikan, plater goxo hau elkarrekin iteagatikan, eta jarraitu Gipuzkoa Basketen eurra ematen, beste urte mordo batian, eta gaztetxuek aurre ateatzen, bale? Miskari, Joseba, kamintxa da ekarri zuentzat. Ekarriek guretzako? Bai, hementxe. Hore bade. Sinatuta talde guztiko, Bai, ze? taldeak sinatu zuentzat, eta... zein naizi? Ni neria hau. Ona, Mikel, behatzia. Behatzia, bai. Eskerrik asko jauna, mi esker, eta launa, bihar arte.